Udutan egitean, baina oso azkar. Garako, ni pentsatu behar. Gaizki jota ezkero, zuek ez egin hela. Nabari da gaudela, nena eguerden dutxana. Baina gauza gire, ezin ezin ditu. Neneko lerroan hor, ikusen dut ditu. Eta jarri ugari horrek bota ditu. Arrazki kamarakin ezin jaten ditu. Horrela ez zideke, egin oso txukun. Puntutan ari geran, hemen txemi dagoen. Eta esko jolatzen horretago batxun. Atzeko hori egalde, igual oso urrun. Horrein ditoratzen zain, dortxotan hasteak. Hemen baita dagoela, pizton kontrasteak. Atzerkantatzeak, du, pizton hasteak. Burua aretzako da, jendea, pizton desgasteak. Zorin bat aldatzen, eser dezarkatu. Gazeleko bat daude, imetxe lapatu. Eta gure bertsoak, guk ezin aparkatu. Behinkantu ban hasika, ezin ez diratu. Guzi, ez parezka, hortago jendea. Ez ezkatela gandu horrein ingorea. Biak gandu batata, etzin gandea. Eta aurrengo batez... Adien! Azkiatzea horrela! Hemen jendea dago, pozik eta alai. Beintzat egitezen la horrek egiei. Hori egiten ikan, adien, inotxo betzu bai. Oso luzeak dira, aldi un minutuz. Eta zontzak egin ezin ezikitu. Puntu botan egitu, nahiz di, ia mutu. Denbora ari joa, nire denetu. Eta orain berriro, poliki, poliki. Azak bantu, gara, horro jarri boki. Gertxoarekin beti, kontua eduki. Gauzan nahazen zabiz, mojan gure beti. Horrela nahiago bendu ezeko munduak. Eta parazka daude gure inguruak. Hemen txezortu dira, jai, izonen reduak. Hau zer nahi du minutu edo kain gordu. Azakantatzea du.